Lizarri Irazusta naiz, Barandiaran Lizeoko eta Zurriola Ikastolako lanbide heziketako koordinatzailea. Kiroletako lanbide heziketarekin daramagu azken 18 urteak daramagu honetan, eta bai, goi mailako kiroletako heziketa zikloa da ematen duguna. Gure ikasleak izaten dira gero kiroldegitara joten geranean, aurkitzen ditugun monitoreak. Horretarako prestatzen ditugu, bai igeriketa ikastaroetan, edo pilatesen dela, edo mantentze gimnasian, edo izan daitezke ere eskola kiroleko koordinatzaileak, haurren monitoreak, klubetako entrenatzaileak. Kirol arloan garatzen den hezkuntza ez arautua, hau da, ez dira ikastetxetako soinketa irakasleak, baina beste guztiak gure ikasleak dira. Ziklo hau aukeratu nuen, kirola gustatzen zitzaidalako eta batxilergoa eta ondoren, deskantsu bat antzeko bat behar nuelako eta gustatzen zitzaidanez, hau ere aukerak irekitzen dizkit eta hemen nago. Beti nahi izan dut etorkizunean, kirol munduan ibili, eta ikastolan edo beti egiten genuen, hizkuntza edo matematika da hori ez ziten gehiegi tiratzen, eta orduan beti irakaslea izaten nion kirol mundutik edo nahi nula joan, da hementxe. Gure egunerokoa oso erresa da, 8:00 hasten gera klasetan, eta bloke teorikoago bat edo egiten dugu 3 orduko iraupena duena. Bertan ikasgai desberdinak daude, biologia adibidez nik ematen dutena, ez? Biologia, didaktika, eta gero 11:30 kiroldegira etortzen gera, eta bloke praktikoagoa edo egiten dugu, kirolak egiten ditugu eta oraintxe bertan gaude talde kiroletan. Gure monitoreak formatzen ditugu, aisialdi horretan, bai edo igerian irakats ditzaien haurrei, edo bestela, helduen kasuan ere, gaur egun dauden tendentzia berriekin, aquafitness, sorospenerako ere entrenatzen ditugu, gero itsasoan eta piszinetan, sorosle izan daitezen. Ez dira igerian ikasten ari, igerian irakasteko bitartekoak jasotzen ari dira. Garrantzi handia ematen diogu fitnessari. Gaur egun, kiroldegietan, lanerako behar handiena horretan dagoelako. Eta orduan, fitness arloan hasiko gera, edo, bueno, kursoa hasiera hasten dugu, mantentze gimnasiarekin, edo estiramentuak nola landu, gero pasatzen gera aerobika ikastera, aerobik, step, gaur egun, iristen diren tendentzia berriak ikasleei irakasten ahalegintzen gera. Azkenean lanbide heziketa da eta nahi ditugu prestatu gure ikasleak lanerako. Orduan ikusi behar dugu merkatuan zer dagoen eta ze eskaera dagoen eta saiatzen gara ekintza horiek eskaintzen eta behintzat ikusi ditzaten, berrienak diran ekintza horiek eta. Pixka bat aldatu den tendentzia da, geroz eta gehiago egiten dute gure ikasleek zikloa bukatu eta ikasten jarraitu baita ere. Edo ikasten jarraitzen dute orduren bat lan eginez. Agian praktikak egin dituzten kiroldegian eskaini dizkiote ordutxo batzuk, eta orduan, bada modu bat mundu horretan sartzeko, baina aldi berean jarraitzen dute, beste zerbait ikasten edo beste modulo bat edo beste karrera bat. Eta orain nik uste dut ikaslegoaren gehiengoak hori ikasten jarraitzen duela. Nik egin behar ditut, azterketa espezifiko batzuk, selektibitatekoak, eta graduarekin egiten den gehiketa edo 14tik nota ateratzen da, eta orduan, hau da bide bat bezala, egiteko unibertsitatea. Honekin, egin nahi dut gero unibertsitatera jun, fisioterapia edo ikastera. Gure formakuntzak 2000 ordu ditu, goi mailako formakuntza guztiek bezala lanbide heziketan. Orduan, 2000 ordu horietariko 360 formakuntza praktikoa da eskolaz kanpo. Bai, orduan, Ikasle hauek ja lehenengo mailan eskola kirolean daude. Nik, Zurriola ikastolan egiten ditut praktikak, laugarren mailako haurren monitorea naiz eskola kirolean, eta bai nabaritzen dutela, arlo horretan askoz landuago nagoela, prestatuago, azkenean hemen ematen ditugun gauzak gero bizitzan baliagarriak direlako. Ematen dizkigute saioak gutxi gorabehera prestatuta, baina haurrak dira eta azkenean bai atera daitezkeela bai toki batetik, bestetik, zuri egoera batean edo bestean jarri. Azkenean hemen erakusten dizute ere egoera horiek eramaten era batera edo bestera. Zuzenean informazioa jaso nahi duenak, Barandiaran Lizeora etorri daiteke maiatzaren 18an arratsaldeko 5:30etan, eta bertan, aurkezpen bat egingo dugu, ziklo honi buruz gehiago jakin nahi duenentzat. Zure bizitza kirolera eta kirolaren ingurukoetara bideratu nahi baldin baduzu, Barandiaran Lizeoan zuk nahi duzuna izaten lagunduko dizugu.